Gernika Lumok turismo kalitatearen Q-agiria berritu du. 17. urtez jarraian lortu du izendapen hau. Gernika Lumoko turismo bulegoa 17. urtez jarraian aitzat etsi dute Espainiako Turismo Kalitaterako Institutuak ematen duen kalitateko Q-ziurtagiriarekin. Turismo bulegoen kalitateari buruzko une 18-70-03-2008ko araua betetzen dela egiaztatzen duen auditoretza gainditu ondoren lortu da sigilu hau. Kalitateari, segurtasunari eta profesionaltasunari dagokionez kalitate sistemaren ohar orokorra 8,76 izanik. 10 puntuatuta. Azterketan jasotako indargune moduan, baliabideen zatia ageri dela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletik. 10 9,3 puntuko nota izan du honek. Turismo erakundeentzako kalitate espezifikoa bermatzeko lehen sistema Q-kalitate marka dela jakinarazi dute. Bisitariei eta herritarrei kalitate goreneko zerbitzua emateko udala egiten ari den lana egiaztatzen duena hain zuzen ere. Auditoretza horren ondorio nagusi moduan, azpimarratu dute, sistema guztiz bideratua dagoela EFQM, kalitatea kudeatzeko Europako fundazioa, ikuspegiarekin. Datuak oso ondo aztertzen direla jakinarazi dute, hobetzeko eta udalerriko beste sail batzuk erakartzeko. 2021 eta 2025 urteen aldirako oso garatuta dagoen plan estrategiko bat zehaztuko dela azpimarratu dute. Plan horretan sektorearen interes, ikuskera, misio eta amiataldeak definitzen direla jakinaraziz. Eusko Jaurlaritzak 2021an emandako kudeak eta aurreratuaren diploma gehitu behar saiola jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletik. Eta honek Euskalitek egindako kanpoko kontraste zerbitzua jasotzen duten erakundeak eta kudeak eta aurreratua osatzen duten elementuak garatzeko konpromisoa erakusten duten erakundeak aintzatesten dituela.